Zia, nahi gertatutakoa. Patxi beti helene barkua. Eta nita patxi egintzen gina normalia, baina berdeletako intzun beste tripulante bat hartu gehiago harrapatu ahal izateko. Porque izaten zen, segun zenbat marinen, hainbesteko kuota. Nenginaka un harrapatzia betela. Eta hor duen, beste langile bat hartu zuen zauztarra. Eta haiginan, arrantzan, eta haiginala mutilak zean, amua sartu, bihatzian. Zaz! Iker, zer da motel? Amua sartu jat, bueno, lasai. Lasai, nahi lehen hori, patxik sartu izan ziaketa, ebaki izan ziaketa. Ipurdia, alikate, tenaza batzuk ginen du, bihatza jarri palka ura gainean, eta mailuakin, tenazei jo, ebakitzeko ipurdia. Bueno, hila zai, jarri sakemen bihatza. Jarri zun bihatza, geldik bai, hartu nuen mailua, eta hamo hijo berrian bihatzai. Damba! Baina, nola egiten motel? Jesus, markatu dira fallo egin motel. Urz. Bueno, parre intzun, da, nik baita, ez nola zai. Hau anestesia izan berek. Oan bua erbalekua. Eta horixe. Gogoratzen man ez gehiago esango. Astoak eta astodunak. Albarda, zintxa, kabezera, astotzara. Astoa jastea izaten eban goizeroko biharra aitak. Astoa posik, atzerakadarik egin barik. Bere lagunekin elkartzeko aukera ederra, ligatzeko aukera ederra izaten zuen astoak ere, goizero. Artaburu txaparrak emoten neutzozan aitak astoari, prestaten eban bitxartean. Oetik entzuten genuen gustora jaten, krauk. Lekitxon egozan gure bezeroak, asko eta asko arrantzale familiakoak. Esnea eta hortua dixak eluten ebazan amak egunero, goizian goiz jaikitza. Bezpera iluntzean, behia jaitsita esneontziak bete, kantinaren gainean iraztontzia jarrita. Esnetara zikinik etzedin jauzi. Goizian barriro esnea jaitsi, eta bete bako kantinak osatu eta listo. Hortuari eta kantinekin betetzen ziren astotzarak. Arrautzak bebe han joaten ziren. Arre linda, esaten eban amak, eta astoaren hankagotzak entzuten genduzan oetik. Guku belaster jaiki behar eskolara joateko. Plazarako bidea oinez egiten eban amak, besteen antzera, eta bueltakoa kantinak ustuta gero, asto gainean. 11 kilometro inguruko joan etorria egunero. Sobran genduna eroan eta falta genduna ekarri horixe da komertzioa. Enpresa txikiak ziren orduan baserriak. Aruzkuan banaka joaten ziren Amoroto eta Milioi aldeko astoak eta han legitxon Kristo portalekoan udal zerga kobratzen egoten zan aguazil bat. Herrian saltzeko eskubidea ematen eban ordainketa horrek. Gero, kale estu batean lotuta egoten ziren astoak eta handik egiten ebezan bezeroekiko zerbitzuak. Ezer sobratuz gero, plazan saldu bai. Kale estuaren izena, astokorrut zan guretzat, ez dago motiboa esplikatu beharrik. Etxerakoan taldeka itzultzen ziren, salereskotak eginda. Posik, aste gainetan, gure Amazonak, gaurko Amazon haundiaren inbidixari barik. Ta posik astoak be, ligatzeko aukera probestuz. Oletan, Claudioren tabernan ardaua eta ogia erosi, astoek iturrian ura edaten eben bitxartean eta Milioi alderan. Batzuetan urun zorrua bebai, ardin errotatik edo arminatik gero etxean labeko zua egiteko. Teresa, Alejandra, Maria, Agustina, Isidra, Matea, Josepa,
kuadrilla ederra, berba egiteko txanda hartu ezinik. Inusente eguna da, eta alkarri siriano sartuko dabiz. Euren artean ezin eta bide bazterrean dabil txomi kaminerua zasiak moztuta ubidea garbitzen bere atxurragaz, aukera ederra, hauxe. Honetxe sartu behar dutzagu, dino, Josepak. Txomin, atzin zulu. Txominek burua jaso dau, biratuta erantzun, bai, eta zeuek ezala. Ja, barreak ijuixak eta irrintziak nagusi astuak beharrantza. Gero Alejandra Josepari, zeuke horraitxio, praketan zulu eukela esan behar zeuntzata ez atzien zulu. Gero, atxurrezarreko Teresak, soldou dauen zeme Agustintxuren kontu bat ekarri du autura. Karta bat jaso genuen atzo, semik bialduta perroletek. Ez da makala, etxeko akordua arek be, dino Isidrak. Etxeko akordu dinozu, ez dau balan ondurik hartu. Poltsikoan daukan karta tximurtua atera dau poltsikotik eta astiro irakurri, querida ama, yo bien, tu bien, mándame 100. Horixe da, esan beharreko argi esatea, dino Mateak. Ama eta astoa, etxera heldu eta gerotxoago, gaur atzeratuta datorren Solabarretxeko astuaren arrantza entzun da. Gure anaia nagusiek haren mezuaren itzulpena literal egiten zuten honela. Lekitxon egon dirin diruak, danak, eta gainera, zorru. Negozio ona eginda, etxera. Dinamitaren anekdota edo pasadizua. Oporretan ginen, negua zan, gabon buelta, horretio. Garai hartan guk 13 bat urte edo izango genituen, eta egun haietan, edo bolar hartan, Getaitik Zumaiko itsas aldeko kamilua konpontzen ari ziren. Konpontzen eta zabaltzen, eta horretarako mendiak eta eraitsi bote berbait ziren, dinamita erabiltzen zuten hango langileek eta guk hori bagenekien. Arratsalde bateko plana izan zen, beraz, lanak zeuden tokira joan, hango txabola batian sartu eta handikan dinamita lapurtu eta alde egiti handikan. Alde egin eta joan ginen, Gaztatapeko hondartzara pelikuletan da ikusitakoa egitera. Alegia, dinamitari zu ematen genion, dinamitaren metxari, eta geure buruak lurra botatzen genituen, pelikuletan bezala, lertu eta berriz ere jeiki, eta bota berriz ere, eta eta horla biliginean, jolasean. Harik eta Danieli okurritu zitzaion arte oso makalak, kobardiak, beldurti eginela eta dinamita eskuan askozik gehiago aguantatu behar genuela. Hartu zuen dinamita mantzion zu metxari eta entzen bera arro. Ez tek lertzen, zaudetzu ikusten, bitu, ez tek lertzen, aguantatu beharraziok. Harik eta dinamita eskuan lertu zitzaion arte. Odola, oiuak, negarrak, Daniel ikaratu zen. Daniel bakarrik ez, gu ere ikaratu ginean, hurbildu ginean beraren gana, eta gutxi genduen ezkerreko eskua, Daniel bera ezker tiarra zen, odoletan zeukala, eta bihazpunta batzuk haidian, zintzilik zeuzkala, mutila ikaratuta. Eta hartzen ginen baita ere, ez eskuan bakarri, baizik eta begi ertzean ere bazapkala odol mantxa bat eta esan genion Ia hor begian ere odol pixka bat baukapa eta mutila orduan da ikaratuago. Eta heldu zidan eri eskutikan eta santzia, Andres, ez aidak egia, nik begi ontatik ikuste aldet. Babua, erantzunion. Hori ihaitengoek,
begia iriarek eta laster zabaldu zen istripuaren berri herrian zehar Daniel ospitalera eraman behar izan baitzuten. Zer eta ezkerreko eskuko bi behatz zati galdu zituen. Atz lodiaren eta erakuslearen falangeak galdu zituen. Betirako. Begian ez zuen aparteko aberriarik izan. Urrato txiki bat besterik ez baitzen izan dinamitak laga ziona. Hoixe, gure garai hartako dinamitaren historia. Gani sortu zelaik, ospitalean berean, Donibane Loitzunen sortu zen, eta ospitale guzian, bi ginen bakarrik bularra ematen. Ni eta bertze bat ere, ez dakit, zera bena, nunbaitik egoaldekoa zen ura, zarauztar bat, han bizizena, eta biak Donibaneko ospitalean, bakarrak titia ematen. Eta oroitzen ez, hoxe, bigarren egunean edo, esnea bakizu goiti heldu dela, uiuiaman ere bularrak hasi zien haunditzen, gogortzen, menon. Ni impresionat, behiratzen ditu, menon. Uste dut, ailatu nitzela talla, titi zorroen talla, ez dakit egun tabortzen, barbaridade bat, ez dakit, iruzpalau talla gehiago hundiagoak, gauza bat, beno, impresionantea, gogorra, aurrak etzon hartzen ale, sobera banuen, horri bilinitzen ezin kudeatu, bularrak, esneak, berehala etorri zitzaiten ospitalean, proposatzerat hor bada, bazen lakojajus, gurutze gorria, elkartea etorri ziren, eskaintzerat, ja nire esnea emanen nuen. Soberakina nuen esnea, emanen nuen beharretan ziren aurrek, bakizu, behar baino lehen sortzen diren aurreien dako, eta beharra, izatea esne donantea eta hola. Eta haunitz banuela, eta jamaten alko nuen, eta ni biztan da baietz, ganixein dako eta banuen bertzeun batzuen dako, baietz. Orduan ematen nuen, gero erate. Orduan berria zen, hemen nioketuen zautzen, eta orai gero era, olako plastikozko gauza batzuk, titian, olako, ez dakit, barobil batzuk barnean nola biltzen zuten, soberakina nuena, nik ez nuen ateratzen espres esnea baizik, eta soberakinak. Soberakina hor erortzen zena, hor gelitzen zen, hor biltzen nuen, eta gero hortik sartzen nuen. Tutu batean, biberon batean, eta hori kongeladorean ematen. Orduan, oroitzen naiz, ospitaletik ateran itzelaik, eman zazkiten, ez dakitzen bat tutu gola bazen, kutsa bat, tutuekin, biberonekin, eta hori etxerat gateko. Eta bera, afera zen, bera pasatuko zela, etxetik, ez dakitzen batero, hola zen historia, pasatuko zela, esneen bilan. Nik behar nuen, biberona bete ala, kongeladorean sartu, eta gero bera pasatuko zela, ez dakitzen bat egunen buruan. Afera da, ni nahiz oroitzen zen bat, etxerat hilatu, eta bere ala biberoni gabe gelditu, eta ara orduko bikoteari Mikel Irranion began berko zu, gehioen bilat, eta hola, eta bo. Eta etorri zela ikandere hura etxerat biberonen bilat. Flipatu, nik ez nuen niengo referentziak, ni hainitzen biberonak bete eta sartu kongeladorean, eta hola. Eta tipa eskandalizatua, hasi zen, badire urteak ez dugula olakoik ikusi, dezan erraten zuen txez. Beno, banitu lakotz, 25 biberon, lehenbiziko astean, eta ez dakit, eta zenbada normala, eta ez dakit normala da lehenbiziko astean, hori dela gehien duguna, gero jendeak jauzten du, gehienez 4-5 biberon, eta nik banitu 25. Bueno, kontu da ze, gure Javier, seminariora junzan arte, izen zala, monagilue etxanoko elixan. Da, domekero, mesio bote ben. Berak, eta toketan zan, abadiek. Da, anego zan, altaran paraute, abadi eta bera, eta berantzeko beste 2 mutiko sapo, da, berakan altaratik ikuste ban goizen, etxanoko elixan, goizen korue. Da, koruen egote ziren gizonezkoek, bakarrik egote ziren, orduen. Eta koruen egoen olako barandila txikitsu bat,
holan, forma borobilduekin, hau da, ezien, barandilako barratxoek ezien zuzenak. Euken alderdi bat estu haue eta beste alderdi apur bat zabal haue. Eta orduen, Samailoak, bere lagune, bere estudiante lagune, bera baino pare bat urte sartxu, buruan ditxo dune bera, Samailoak eiban buru esartu, antxe barra bilen artien zabalgunien. Eta eiban buru esartu azpilen, eta gero buruek goru tzaltzau, da zer da kontue, gelitzu jakola, antxe ataskaute, buru hori, eta ezin atara. Da orduen, mesan egozala, hasi izan Samailoa hori ankorutik, negar baten, eta monagiluek anazpetxik erdi, barrezka erdi estutute, goien gizonak, koruko gizonak kantuen isildu edo, engozien, eta hasi ziela mutiko horreri buru hori atara guran, da ezin, eta alako baten abadiek izan ez beti gora, tranquil, ebei eingo da. Eta orduen Samailoa hasi zala, ondino negarrez gehia, ebei ez, baina abadiek gori zeban esan, ebeiko zala, barandile bera. Naiz da Samailoak aituban, kokota ebeiko ziela. Eta jarraitxo izeban, negarrez, mutiko horrek, beste monagiluekan beti gora erdi barrezka, erdi arduratute, eta azkenien ez da korretan izan, Javier berabe ez da korretan izan, zelan, baina, Samailoa hori ondino bizida, eta beraz, ondorizatu dugu, ataratzela, oso zelan. Burue, horixe, etxanoko, Elisako anedotia. Gure haitxi pasojakon kontu bat da, eta gure etxin, Kriston Barrik egin izego zonen konture. Gure haitxitxe azkenen urtik total gortute pasau zitxun, 80 urte bueltan edo hilza, baina aurreko urte danak, ez ez errentzuten, ez sonotonek ipini nahi, orduan bere ingurun danako biltxe ginen horre garrasik eta abar. Eta medikuan ajuntzan baten, eta mairan basarritzen jute zan, da, holako rebizino orokor baten, erizainek tartin belarrixek begitxutze zan, ez? Eta esatzen erizainek, Jose, hemen zoze daukezu tapoi edo, eta, eta, tapoi hori atatzien belarritxik, eta tapoi hori zer izengo, eta kirkil bat zan, edo matxin salto bat, edo, behintzet, insekto txiki bat, olako hanka luze batzukin, super disekaute zegoen naia, eta ezin dana jakin seguro ze animalize, baina, behintzet, ez dakigu zemat urtin, ez dakigu nostik, gure etxitxek belarrixen kirkil bat eukiban, eta ez dakigu, nondik agertu zen, eta zelan, eta gerora anekdota oso barregarri, eta zele horre bat bihurtu da, pixkatu baina, narrastixekin bari, berzino insektil bat, ia balixotzu nuxu. Mingaina la marrubia. Gerragaraiak pasa ondoren, gozea ikaragarria izan omen zen, eta baziren 3 gazte, Pedro, Julian eta Miguel, gozeak zeudenak. Eta txerri gozeak eskurra ametz duen bezala, hauek Don Julianen marrubiak amesten zituzten. Don Julian apaisak bazuen baratz bat etxearen atzekaldean, eta han marrubiak gorri-gorriak eta ederra komen ziren. Eta eskolako bidean egunero marrubiak ikusten. Egin zuten plana beraz, marrubiak lapurtzera joateko ilargi betea zen egun batean. Egun hartan, hurbildu omen ziren, eta danak elkarri isilik egoteko agindu eman, ze Don Julianekin batera bere arreba Mikaela bizi omen zen, eta Mikaelak genio txarra izateaz aparte lo gutxi egiten omen zuen gauean. Beraz, gauean eta ilargi betea aprobetxatuta, paretean salto egin, eta bestaldera joan omen ziren marrubi lapurretara. Ari ziren beraz, Pedro, Miguel eta Julian lapurretan, edo hobeto esan da marrubia jaten, eta nahi zien bitartean Julianek izugarrezko bulla, ai! Eta 3 mutilak elkarri begiratu, paretetik salto egin, eta bestaldera egin omen zuten. Bitartean, Mikaela oiti jeiki, eta leioti begira, zein da bilor, oiuka! Txakurrare askatu omen zuen, baina inor harrapatu ez. 3 mutila berriz, erillo batean, alde inomen zuten beste txoko batera,
Eta elkarri galdetuta, Julian, ze pasa zaik? Hortzak hain diot. Ze, mingainai? Ez, bariai! Minaren gela, oinazearen gela. Gure amazana datorkit gogora, oinaze eta minaz berba egiten hasita. Gure aitagaz eskondutako bere aizta hil zanean, berak hartu eban hark zurtz lagatako 3 umeen ardura. Baita ondoren berak izandako beste hainbat seme-alabaren kargua ere. Lehenengo 3 gehi 17 dira. Sasoi hartako kontuek. Baserri handian besoak behar dira, arlo zabalei etekina ateratzeko, eta lekurik ezan falta denak mantentzeko. Jaio eta luzabarik hil jakozan 2, neska bat eta mutil bat. Bestiok sano atera ginen. Jaiotzak poza, heriotzak mina tristura. Bazituen baina gure amak bizitzari aurre egiteko 2 amarru edo taktika. Bata, alde positiboak nabarmendu eta gozatzea. Entzun izan genduen amaren ahotik behin baino gehiagotan aitari esaten, ara, Josemari, guk badaukagu alde handi bat, eta aukeran nahiago dut neure abantailari utzi. Zu ez zaitu ezerk posten da ni edo zerk. Aitak be izaten ebazan pozaldiak, baina baserriko lanek gain hartuta ibiltzen zan sarritan kexuka. Beste amarru hau be, entzun izan geuntzan amari, gutariko edonor larri edo estu triste ikustean, egin leku bat oinaziari. Beti euki gelatxo bat libre, noiz nahi etor daitekeen oinaziari leku egiteko bestela, itxo egingo zarie. Izan be, zauri batzu ez dira inoiz orbaintzen, beti daude odoletan eta mina oinazea negarra egiteko baino handiagoa denean, orduan ez dago aterabide honik. Inoiz ama lotan ikusi eta entzutean, haren azperen sakonak kexu luze batean amaitzen zenak erakusten eban zertan zebilen. Oinazearen gela ustu eta etor zeikien minari leku egiten. Pinaburuak. Petra eta Maria izena zuten. Maria eta Petra. Aurrez aurre zuten negozioa. Gerraurrean, sexua dirutruke eskaintzen zuten Eibarren, astelena frontoitik gertu. Duroa izuten tarifa, eta haien etxeak beti egoten omen ziren beteta Eibarko eta inguruetako gizon gaztez, helduz eta zaharrez. Arnaldo eta haren lagunak 12-13 urte zituztela, itzulinguruka ibiltzen ziren atari haien jiran, barruan zer ikusiko, barruan ze usainduko. Etorri, deitzen zieten Petrak eta Mariak. Segi basora eta ekarri pinaburuak sutarako. Eta mutilkoskorrak, Andre helduen lurrinak sudur mintzetan, arrapaladan mendira joan eta jertxeak barrukoz kanpora han ekartzen zizkieten altzoan 6-7 pinubola, eta zain-zai geratzen ziren, artilezko jertxeak erabat emanda, begiak zabal-zabalik. Aiba, esaten zien Mariak orduan, edo Petrak bestela, eta rau igotzen zuten blusa leporaino eta agerian uzten sagar parea. 2 segundo izaten zentratua, ez gehiago. Ospa, usatzen zituzten gero, eta korrika alde egiten zuten mutilek. Gerra ostean desagertu egin ziren. Inork ez omen daki, nora joan ziren Petra eta Maria, Maria eta Petra. Inork ez eidaki, nor ari den orain pinaburuak biltzen. Bueno, 5-6 urte izan eskinan. Uztaila, eta orduan ni udan, gehien bat goizetan amakin juten inunan, ondartza. Monoa parian jetxi eta
aitzeta, jute ginen, arroketa. Han, oain bai noski, baina orduan putzu txikileak iteituna, Maria behia zanian, eta, bueno, putzu txikitan ni jolastu, edo kiskileroak iniskirak eta harrapatu nahian ibili, edo amarrak, edo donalakua, eta gure ama bitartian amazion, herri-herrian arroka sapalmoko bat, tantxe euskila hartuaz, edo tartekan egin jolastu eziltzenan. Eta egun hartan, ni ibiliko nahi unan putzutan, eta etxea juteako eguardi artea geninan, da etxea juteako, alarriak, eta zezin egure amak, eta, bueno, gantzontziloak gaztu bintzat. Baina praka motxak, antxe, eta esan zitxan, amaren nio, mendik etxea juteko gantzontziloak izukitzia, berentxu izango, eta jantzin goitu, lehor pungo beha bintzat. Arrokan ganean zute jaren junan, galtza txikia jantzi, eta amak bi aldiz pentsatu da, trat, kremailera igora. Baina kremailerarekin batean ere zakila harrapatu zenean. Azala, puntako azala harrapatu zenean da. Nik inun garrasilea, izan unan, ondartza guztiak itzeko mokua. Amak izugarrizko potia zinean, eta amak bere erillo hortan, bideok izan ginen beta behiratzeko eta kremaileran kanpoko aldetik azala ikusten unan. Holako aulki txiki batzuk hartatzen ditunan kremaileran tartetatik. Eta zein zinen gure amak, bialdi pentsatu berriz, bera. Eta berakoak, guaindik eta min gehiago entzitxanan. Izugarrizko garrasila berriz, atximurra izugarria, odolduta, zauri txiki bat egin zitxanan. Eta, bueno, ez zaitan ahaztuko nola beste aste beti amintzat, komunea juten itzan bakoitzian, nola txixeiten inan bakoitzian, nola erratzezian. Eta gure amak zenbat aldiz eskatu zian barkamena.